Asteburuetan, jolas, txango eta solas. Zatoz gurekin ongi pasatzera. Eskulan oso divertigarriak egingo ditugu. Eta sukaldatu. Txangoetan oso ongi pasatzen dugu. Herri berriak ezagutu eta esperientzia politak bizitzen ditugu. Atarrabiako ekintzetan parte hartzen dugu. Noski! Beti lagunen artean elkarrekin. Elkarrekin indartsuagoak garelako. Eta nahi dugun guztia lor dezakegu. Horregatik, jolas kooperatibak hainbeste gustatzen zaizkigu. Hitzen atzean nortasun bat daukan, mundutsu bat da gure. Berdintasunetik eta beti euskaraz taldea eraikitzen dugu. Konfiantza giroan. Naturzalea gara eta horregatik mendia dago beti gure planetan. Baita elurra ere. Zatoz gurekin. Eta gora euskara! Izena eman Karrikaluzeko web orrialdean. 3 bikoitza karrikaluze.eus. Laizter arte lagunak!